Beitu, eske danok ezagutan duelako pertsona. Ez dako asmo txarrik, baina gauzak inoiz etxako ondo urteten. Pertsona hori da Gautxo. Hala eta beitu, bea beti posik, irrifar batekin hauan, eta gainea asko gezean dagoenez, suerte txarrako. Baina nire ustez, suerte txarrak dako Gautxo. ¡Puta madre! Ez que, beitu eslau tontuan. Zalde, seme, ahi da, hanik zeuze. Zalde. Kaixo, seme. Bideo ikusten baldin bazabit, da, zure xelebrek esen batekin azkenean akaboztazula. Gauza dakot esateko. Ni zure aitean amantien nintzen. Eta zure aiteak nire kontra pitautako penalti baten jaixo zinen. Zure benetako ama, baloi bada, eta zu penalti bazara. Zu gauzak hain gaizkikien arrazoia hori da. Eta espero bideo honekin zure benetako bertutia azmaitia zinen. Ez aldegin ama, ez utzi bakarrik, agurra ama, zurekin ez beti, ez astu amatxo, etxean unduzun, ez basatoz neunoa, zauden tokira bila, berdin dion orazoa zen, anaiz laster. ¡Mamá!